Ongi etorri segi pelotan txokora, gaurkoan gurekin Xabier Usabiaga. Ongi etorri. Berdin, eta eskerrik asko gonbitatik, Asier. Bueno, Xabier Usabiaga ezagutuko duzue, ETV-ko albistegitan, albistegiak ematen dituena, txirrindulari aditua, Giroan, Turan ikusten zaitugu, eta baita txirrindulari profesional izan ere. Konta iguzu, nola hasi zen zure txirrindularitza ibilbidea? Bueno, ibilbidearen lehendabiziko pausoak, pedalkolpeak, astapenak 13 bat urterekin izan ziren, ordura arte herriko beste edozein mutiko bezala denetatik egiten nuen, pelotan ibili, futbolean, edozein jolas, baina txirrindularitza gehiago gustatzen zitzaidan. Auzokide bat bazen, oso gertukoa afizionatu mailan ibiltzen zena, eta beti haren atzetik ibiltzen nintzen, haren bizikletak garbitu, haren gertuko jarraipen egiten nuen, eta halako batean jakin nuen Bilabonan irrintzi elkartea sortu zela, bazegoela aukera bat izen eman eta lasterketak eta korritzen hasteko, eta alaxe 13 bat urterekin korritzen hasi, eta aurne infantil mailan, gero kadeteketan, juniorretan, afizionatutan, eta zorionez, ume umetatik, hasieran ez, baina pixka bat zure kirol bizitza garatzen doan neurrian ikusten da, edo amesten duzu aukerarik izan daiteken profesional mailara ailegatzeko edo ez, eta bueno, zirrikitu txiki bat ikusi nuen, eta zorionez urere gauzatu ahal izan nuen profesionaletara ailegatzea. Nezen duzu, pixkenakako prozesu hori izan zela ez. Noiz hasten da Xabier benetan sinisten edo esaten, ostras, profesional izatera iritsi daiteke? Nik uste dut afizionatu mailan. Ze ordura artekoak uste dut, eta hori gerosiago egindako analisi ere bada, baina ordura arte ez dut uste, nire buruarengan ere izugarri sinisten nuenik. Maila honean ibiltzen nintzen, kadete mailan Gipuzkoako txapeldun izan nintzen, juniorretan Euskadiko txapelketak eta irabazten ere bai, baina afizionatuetan, bilakerak hor jarraitzen zuen, garapena ona zen, bai Espainiako txapelketak irabaztea lortu nuen, munduko txapelketa era joan nintzen, hori izan zen lehendabiziko behar bada ametsa handia, eta afizionatu mailan ikusten nuen urtez urte goruntza egiten nuela, eta afizionatuetako bigarren urtean ja taldeko zuzendarik esan zidaten, talde profesionalak nire galdezka hasi zirela. Beraz hor ja aukera sendo bat batzegoen. Eta orduan gainera egin nuen apostu serioagoa. Zeren alabe harrez, bizitzak halako bidegurutze gaizto batean jarri ninduen, urte haietan gure aita hiltzen, bostan haietan anairik zaharna nintzen, gazteagoak lanean hasita zeuden eta nik ere fundamentuzko zerbait egin beharren neukan. Eta orduan, batetik taldeetik profesionaletarako bidea zabali zegoela esan zidaten, eta zerbait serioa eta diruiturriren bat lortzeko beharrak, txirrindularitzaren aldeko apustua egin arazi zidan, eta zorionez, hasiera batean behintzat ondo atera zen, zere klaska jastur taldearekin, talderik onenetariko batekin 2 urteko kontratua sinatu nuen, eta esan daiteke, ordura arteko ametsak behintzat, ja sinadurarekin bete zirela. Nola bezitzen du kirolari, kasuntan txirrindulari gazte batek, profesional taldeak zure atzetik dabiltz, bai? Interesa dago, zer egiten du hor, klik bat egiten du, ilusioa handitzen da, motivazioa handitzen da, nola bizitzen da prozesu hori? Amets bada. Kontutan hartu behar da, erabezaroan, segureski gehientsunak ere arrazoitik gutxi eta ametsetik, ilusiotik, itxaropenetik asko izaten dugula, eta neuk ere itxaropen hori naukan. Beraz, ja horrelako zerbait etortzen denean, badago oinarri bat, badago zerbaitetan sinesteko arrazoi bat. Eta orduan, izugarrizko ilusioa daukazu. Txirrindularitza oso kirol gogorra da. Eliteko kirola oso gogorra da. Baina aldi berean, norberaren honen ematea eskatzen du eta behartzen zaitu. Beraz, uste dut, balore on asko dauzkala, bai ordurako eta bai ondorengo bizitzarako. Eta baloreiek dira, disiplina, saiatzea, sufrimendua, taldean lan egitea, norberaren konfiantza, arazutatik gainditzea, oztopoetatik burua jasotzea. Beraz, amets hori lortu ahal izateko, hori guztiare ikasten da. Eta uste dut, afizionatu eta junior mailako garaiaietan prozesu hori bizi izan nuela eta nire oroimenean behintzat oso urte zoragarriak bezala daude gordena. Eta kirolari esker lortzen diren balore horiek gainera, zuk esan bezala, bizi guztirako balio dute. Esan duzen bezala hor, iristen momentu bat sinisten hasten zarela, bai? Zure buru hasten denean sinisten, zer gertatzen da? Hau da, gehiago disfrutatzen duzu, errendimendu hobetzen du, nolaten du, zenbateko garrantzia dago sinistea, lortuko duzula edo klik hori egitea, gero lortzeko, profesionalizateko? Izugarria, oinarrizkoa da. Eta hori horretaz konturatzen zara, zere buruarengan sinesteari uzten diozunean. Eta nik olako tarte bat ere izan nuen. Goruntzako bide horretan ez da dena alfombra gorriko bide bat izaten, arrantza asko daude, zulo asko egoten dira, oztopoak daude eta danak gainditu behar dira. Ezagutu izan ditugu eta mundu guztiak ezaguten ditu.
baliabide fisikoz oso doai ona zituzten kirolariak eta gabeziaren batet izaten dutelako goi mailara ailegaz ez direnak edo goi mailara ailegatu eta iraun ezin dutenak. Eta hori normalean alor hori psikologiko izaten da. Eta nik ere izan nuen, horretan arazo bat. Afizionatu mailako 4. urtean, ordura arte egindako apostu guztia, ia pikutera joaten ikusi nuen, ordura arte prozesua bide honetik zikoan eta ez zirudien inolako arazorik izango zenik, baina 4. urte hasieran erori larri bat izan nuen, denbora galdu arazi zidan, eta bat-batean halako zulo beltz bat ikusi nuen, nire buruarengan konfiantza galtzen hasi nintzen, etorkizuna ez nuen hain garbi ikusten, apustuak huts egingo ote zuen edo porrota izango ote zen beldurra sortzen hasi zitzaidan, eta zulo beltz horretan gainera, areta uste dut galdera sakonagoak ere egiten dituela, eta ziren galdera iaia existentzialak, eta 21 urterekin horri erantzutea ez da bat ere erraza. Laguntza bilatu behar izan nuen, hasiera batean sofrologiara jo nuen, eta sofrologiaren bitartez nire burua lasaitzen eta kontrolatzen mintzatik hasi nuen, psikologoen laguntzare izan nuen, eta gero horrek nolabait ere alor teorikoa oso ondo jorratzen du, halako erraminta batzuk ematen dizkizu, baina gero beste mugerri bat etorri zen, garaipena. Garai beltz horretan nengoela ere garaipen bat lortu nuen, eta han ja berriro nolabait ere konfiantza berreskuratzen hasi nintzen, eta ikusi nuen lehengo bidera itzuli nintekela. Eta garaipen horrek uste dut, nire zaurian, izugarrizko ukendu lana egin zuela, eta hortik abietu nintzela berriro ere profesionaltara eraman ninduen bidera. Ia dena pikutara joan zen. Zergatik? Metxa ez gauzatzeko arriskuen egon zelako. Nire buruarengan erabateako konfiantza galdu egin nuen, zulo beltz hartan erori nintzen, eta ordura arteko bide zuzen hori erabat okertu zen. Eta hori izan zen, nik egindako apustua ia galtzat eman nuen, eta hori gainera pentsamentu ezkorrak erraz indartzen dira, belazetan sasia bezalaxe. Zure buruaren kontra hasten zara borrokan, razionalki baikorra izan nahi duzu, modu honean ikusi nahi dituzu gauzak, eta ariketa hori egiten duzunean ikusten duzu, baina pixka bat jaisten zarenean pentsamentu ezkorrak hor birak hasten dira, eta indar hartzen dute gainera. Eta ia obsesio ere bihurtu daitezke. Eta orduan, zure energiaren zati handi bat, zure buruaren kontra egitera, horrek bideratzen zaitu zure buruaren kontra aritzera. Eta hori oso gogorra da. Oso gogorra da gainera batez ere, lehen da biziko horrelako zerbait sufritzen duzunean, ez dakizunean zergatik, ez dakizunean nola konpondu, eta ulergaitza egiten zaizu hori guztia. Beraz, ordura arte zure arazo guztiak behar bada fisikoak dira. Beste batzuk aurkaria dira, sasoi hobean egon daitezke, irabazi egiten dizute, azkarragoak izan dira, iesaldi hobeto ikusi dute. Baina horrelako egoera batean, zeu zara zure kontrarioa. Eta zure buruaren kontra aritzea, behar bezalako erremintari gabe eta adin horretan ez da batera erraza eta arrisku hori ikusi nuen. Dena pikutera, apustu bakarra egin nuen, nire bizitzak zutabe bat zeukan sendoa eta gura apurtzen hasi zen. Esan duzun bezala, gure burua hasten da entrenatzen, gero eta beldur gehiago izatera eta gure aurke egitera, ez? Baina, oen dela 30 urte, gaur egun ere arlo psikologikoa eta esango dugu ez dagoela erabat modu naturalen hartu da, edo zeinek esango dizu ze nutrizionista erabiltzen duen, ze preparador fisiko, baina ze coach, ze mentore, juntuz, igual ez dizu esango. Nola bizi izan zenuen momentura? Oso gorra izan zen, ze ezin nuen azaleratu. Ez zegoen komunikaziorik, etxean nik ezin nuen esan, anaietan zaharrena izanik, suposatzen da, nik izan behar dudala familiaren zutabetako bat, bereziki psikologikoki. Ama ere, pentsa, semerik zaharrenak 18 urte ditionean, alargun gelditu eta beraren zatera zeinen gogorratzen, nik ezin dizkiot arazoak gehitu, baizik eta aldela konpondu. Eta egia da neskalaguna izan nuela, eta neskalagunarekin partekatu nuen neurri batean, baina laguntzarik ona izan zen, neronek pauso ematea, lotxak kendu eta pauso ematea eta psikologo baten gana joatzea. Horrena sofrologiarekin, gero psikologarekin, eta halako erraminta batzuk eman zizkidan, eta gero bizitza praktikoak, berak, garaipena lortu izanak horrek izugarri lagundu zidan, zen nolabait ere, ordura arte naukan zurrunbilo eskorura apurtu egin zen, eta berriro argia ikusten hasi nintzen, eta argiari heldu, eta pixkanaka berriro gora atera nintzen. Egia esan oso garai zaila eta gogorra izan zen, baina izugarri erakutsi zidana, eta gerorako bizitza osoan oso baliogarria egin zaidana. Gauzak patxadaz hartu behar dira, erlatibizatu egin behar dira, eta alden neurria mintzat baikortasunez begiratu behar dira.
esan duzu, pixka bat nola atera zinen, eta garaipen batek ere asko lagundu zizula, zergatik eta hasi zinen gauza beste modu batera ikusten. Gauza beste modu batera ikusita, seguraski beste ekintza batzuk hartuko zenituen, eta beste realitate bat sortuko zenuen. Nola izan zen prozesu hori, zer garaipena iristen da, eta zer klik egiten du Xabierrek berriro gora etortzeko? Berriro konfiantza berreskuratzea. Eta nolabait ordura arte, nire egunaren zati bat, nire buruaren kontra borrokan pasatzen nuen, energia izugarri lapurtzen zidan, askotan ez nengoen lekuan, taldekidekin eta lagunekin entrenatzera ateratzen nintzen, eta konversazioan erantzuten nuen, baina ni nire buruaren kontra nintzen, nire mamuak mamitzen ari ziren, handitzen ari ziren, eta garaipenaren ostean berriro ere lehengua izatera pasa nintzen, edo lehen da biziko urratsak ikusi nituen. Ja ez neukan nire buruaren kontra horren beste aritu beharrik, gorputzak ere nolabait hobeto erantzute ote zidan errezeloa nuen, eta nolabait alako lotura bat sortu zen, nire pentsamentu, nire psikologi, nire ilusio eta gorputzaren errendimenduarekin. Eta hortik ja bere kasa ez, esfortzu asko eginda eta asko landuta, baina hortikan bideratu zen berriro profesionaltara eraman ninduen bidea. Hori gainditzen duzu, zenbat urterekin zintzen hori, Xabi? Hori 21 urte nituela, 21 urteko tarte horretan. Jarraitzen duzu profesional mailan eta Euskaltelen deia iristen da. Euskaltel talde berria, sortu berria, zer izan zen hori zuretzako dei hori? Irtenbide bat izan zen, irtenbide bat. Nik onartu behar dut, ordura arteko nire ametsik handienak bizirela. Bat bereziki munduko txapelketak korritzea, hori izugarria iruditzen zaidan, munduko txapelketan parte hartu nuen, beraz lehen da biziko ametsa handia gauzatu nuen, eta bigarrena zen ja profesionaltara llegatzea, eta ere gauzatu nuen. 2 urte egin nituen profesionaletan, eta uste dut nahiko persona razionala naizela, eta konturatu nintzen, behar badan erabezaron izandako amets guztiak gauzatzea ja ez zela hain erraz izango. Badaudela muga batzuk, dena ez dagoela norberaren baitan ere. Batetik, aurkari maila izugarria da, eta mundu mailan lehiatzen ari zelako, da tropela, herrialde bakoitzeko txirrendularirik onenek osatzen dute. Handaudenen da 50-200 lagunak mundu osotik etorritakoak dira. Eta ez dira gainera ordura arte bezala zure gutxi gorabehera adinkideak. Ez dira 18-19-20-21 urtekoak. Hor nolabait ere tartea izugarri handitzen da. 20 urtetik 35 bitarteko munduko onenekin ari zara lehiatzen. Beraz konturatu nintzen, enitzela esaten zutena edo uste izan nuen bezain ona izango. Baina realista nintzen eta uste nuen profesional duina izan nintekela. 2 urte haietan arazo asko izan nuen, arazo fisikoak, eta ez dut esango zorte txarra izan zeniz, ere arazo fisikoa batzuetan ere norberaren gaitasun fisiko mugatuen ondorio ere izan daitezke, ez da dena zorte txarra. Beraz uste dut ordurako ja gauzoiek nere baitan banituela, jabetuta nengoen etzela erraz izango. Baina 3. urtean, lehen da biziko 2 urteetan gauza asko ikasi nituen, eta 3. urtean gutxienez banuen konfiantza eta itxaropena nire bilakaerak aurrera egingo zuela. Eta aukera hori Euskaltelek eman zidan. Gainera oso xarmangarri izan zen, oso egoera idilikoa izan zen, ez? Poetikoa nahi baldin bada. Euskal Herriko txirrendulariak, bertan egindakoak, Euskal Herriko zaleen babesarekin eta dena etxekoa. Hori oso amets polit izan zen. Kontua da, ametsa berehala zapuztu zela, zen 1984 urtean, debuta egitear nintzela, aldez aurretik garantzan zuen konzentrazioan egon, eta ikusi nuen gainera, taldekiden artean ere sasoiez eta oso ondo nengoela, beraz, banaukan 3. urtean nolabait, aurreko 2 urteetan ikasitako guzti hori errepidean jartzeko asmoa, baina debuta egitear nintzela, entrenamentu gogor bat egiten ari nintzenean bihotzak alako gauza raro batzuk egin zituen, aztertzen hasi ginen, eta debuta egiteko partez Madrilera eraman, han ingresatuta gelditu, hilabete pasa, kirofanoan sartu, eta kirofanotik atera nintzenean esan zidaten, ja nire kirolbizitza profesionala amaitu zela, eta beste zerbaitetan hasi beharko nuela. Xatu ezagun hau beto. Ilusio handia Euskaltel, Euskal Herriko talde bat, zuk esan da etxekoa, konzentrazio arantzazun nik jartzen den Xabierren lekuan, sasoi betean, eta ilusioak eta metxak eta bapaten zuk esan proba fisiko batean, zer egin zizun bihotzak, zer nabaritu zen duen? Nik konturatu nintzen, alako zorabio bat sentitu nuela. Seriek egiten ari nintzen, eta serie egiten 180-185 pulsaziotan jarri behar nuen, eta konturatu nintzen esprintori egiten nuenean gorputzean izugarrizko
mina sentitzen nuela. Oxigeno falta izango balute bezala giharrek. Eta gerora jakin nuen hori zela injustu ere, zeren nire bihotza takikardia batean sartu zen. Hau da, bihotzak ez zuen oxigeno hori bidaltzen. Baizik eta takikardia batean bihotza oso azkar uzkurtzen da, baina ez du ia odolik bidaltzen. Uzkurdura oso txikiak eta oso sarriak dira. Eta hori gertatzen zitzaidan, seria egiten hasten nintzen bakoitzean, eta zertxobait beldurtu egin nintzen, zezorabio moduko bat etorri zaidan. Gainera ordurako pulsometroa erabiltzen nuen, eta pulsometroan ere ikusi nuen zenbakirik etzela agertzen, edo agertzen zena 200 gehiagokoa zela. Orduan medikuetara jo nuen, eta medikuek esan zidaten, gure takikardia bat izan zitekela, baina jatorria zegoela aztertu beharra. Eta orduan, lekurik onenera bidali zidaten, Madrilera joan nintzen, orduan hasi ziren gaur egun hain ohikoak diren ablazioak edo erredurak egiten, eta orduan hemen inguruan behintzat Bartzelonan eta Madrilen bakarrik egiten zuten, estatu batuetatik etorritako, edo estatu batuetan ikasten aritutako Madrilgo mediku bat izan zen hori egiten zuena, Jeronimo Farre, eta orduan leku oso honean nengoen, esku honetan nengoen, eta haiek egin zuten prozedur hori, eta estudio elektrofisiologiko bat egin zidaten, sartu ziren kateter batekin nire bihotzeraino, eta konturatu ziren nire bihotzean takikardia gertatzen zirela, zorionez ez ziren denbora asko irauten zutenak, baizik eta 20-30 segundu, hori nire bizitzarako osasungarria zen, baina kirola egiteko biderik ez zidan ematen. Ezin izan zuten gainera zehaztu non gertatzen zen takikardia, ezin izan zidaten erredurarik egin, eta horren bestez konponbiderik gabe, eta bizikleta utzi beharra etorri zaia. Pentsatzen dut, hemen dikan Bartzelona edo Madrila bidean eta zure buruak oraindik ilusioa, esperantza mantenduko zuela. Bai jakina, ze orduan gainera esaten zuten oso ebakuntza simplea zela. Arteria batetik kateter bat sartu, bihotzera ailegatu, bihotzean arazoa non dagoen ikusi, erre eta kitxo. Eta gaur egun ere horrela da kasu askotan. 30 urteko prozesu honetan, eliteko eta oso goi mailako Turrean eta Vuelta Espainian etapa garaipena lortu dituzten txirrindulariek izan dituzte arritmiak edo takikardiak eta konpondu zaizkie. Kontua da, eta hori ere prozesu honetan ikasi dut, denak ez direla berdinak. Arazo guztiak ez dira berdinak. Eta nirea, konpontzeko behintzat antza oso korapilotsua da. Oso leku bihotzeko zati oso barruan dago, kateterrak ez dira bertaraino iristen, azkeneko 7 urte hauetan beste 2 ablazio egiten ahalegindu dira, eta erredura batzuk egin dizkiate, baina ezin izan dute konpondu, eta tamalez, bizitza, ohiko bizitza, neurri baten barruan, nahiko ondo daramat, baina ezin dute esfortzua handirik egin. Noiz itzaltzen da erabat esperantza hori, eta nola bizitu zenuen momentura? Kirofanotik ateratakoan. Jeronimo Farrek esan zidan, ezingo nuela bizikletan gehiago jarraitu. Eta ni, uste dut ordura arte, ez dakite bizitzaren kolpeengatik esan, edo nahiko zaildutako gaztean nintzela esango nuke. Ez nintzen oso negar egin zalea, baina orduan zaletasunik gabe malko batzuek alde egin zuten. Lehen da biziko asteak izan ziren gogornak, zer esan duen, eta orain zer. Aite hiltzenean, batxilergoa ikasten ari nintzela txirrendularitzaren aldeko apustu egin ikasketak utzi nituen, eta orain zer. Nire mundu guztia bapatean eroizen. Beran lurra eta goian zerua nintzela gelditu nintzen. Baina uste dut txirrendularitzak irakas bide eman zizkidan ezaugarriei heldu niela ezinbestean. Nik uste dut personak, buruak, garunak badituela heldulekuak une zailetatik ateratzeko. Eta une zail batean nengoenez, uste dut ia bere kasa, aparteko esfortzurik gabe, helduleku horiek agertzen hasi ziren eta nik heldu egin nien. Formakuntza bat hasi nuen, entrenatzaile nazional titulu atera nuen Madrilen, zuzendari izateko titulu atera nuen Madrilen, eta gero bapatean ustekabean, komunikabidetik deitu zidaten nolabaitera aditu lanak edo egiten hasteko. Azalpen batzuk emateko txirrendularitzaren inguruan eta bar. Segurazki albiste nintzelako, ze hilabete pasan noa Madrilen eta Euskaltelko txirrendulari batek bizikleta utzi behar izana bihotzeko arazoak zituelako eta bar, komunikabideetan egun nintzen egun batzuetan. Euskal Herriko itzule etorri zen eta Seher irratik atea deitu zidan azalpenak eta emateko. Eta kontua da, esperientzi hura izan eta gero, beste 3 palau bate zabaldu zizkidan, beste 3 komunikabideek deitu zidaten, haietako bat Euskadi irratia izan zen, eta euskara nire ama hizkuntza denez ura zen nolabait ere egitasmori sinesgarriena, ari heldu nion,
Eta ordura arte txirrindularitzak emandako disiplina, saiakera, nolabait kemena edo adorea eta baikortasun eta konfiantzarekin, ezaugarriei heldu eta beste bide bat, baina lehen bezalako ilusioarekin jorratzen hasi nintzen, eta egia esan ustekabekoz betea izan da. Txirrindularitza izan zen, helburu izan zen gauza bat, komunikabidean jorratu dudan bidea ustekabez beteriko izan da, baina aldi berean zoragarria. Bueltatuz pixkat medikoak esaten dizunean, Xabier, aztu txirrindularitza, bokatu da zure karrera. Sentitu zenuen lur jo zenuela? Bai, ikusi nuen nik egindako apustuak porrot egin zuela. Eta ez neukala gainera nora joanik, eta zer eginik. Beraz, izan zen berriro ere, 22 urterekin edo, utxetik abiatu beharra. Ze 22 urterako normalean, persona bakoitzak edukitzen du bere bidea norabide batean edo bestean pixka bat markatuta. Nik bide bakar bat jorratu nuen, eta bideura bapatean, ustekabean, eta nahi gabean, eten egin zen. Handik aurrera, amildegia bakarrik zegoen. Eta nik amildegi hori ere ikusi nuen. Baina behar bada, urte batzuk lehenago, beste prozesu oso lehen aipatu dudan beltzure ikusi nuelako, eta han, ikasi nuen guztiagatik, asko zerraza bat nintzen. Egia esan, txirrindularitza utzi beharko nuela esan, eta handikan 2 edo 3 astera, ja hasi nintzen ametsak, hasi nintzen proiektuekin, hasi nintzen aurrera begira, ez nengoen hain lur jota. Ja 2 astera gutxi bera banekin aurrera aterako nintzela, modu batean edo bestean. Ordura arte egindako guztiak balio behar ziten zerbaitetara. Beraz, aurrez pasatako esperientziarek, zuk zure burere egindako minark, esango dut nuke asko lagundu zizula bigarren golpe hau lehenago bueltan bateko. Zalantzari. Eta gogorrago izan zela lehenengoa bigarrena. Asko zer gogorrago. Aurrenekoa izan zen gainera ustekabean, zergatik ez nekiela, momentu hartan erantzunik ez zuten galderak nituen, baina prozesu horretan asko ikasi nuen. Eta uste dut oso denbora gutxian heldutasun maila handia lortu nuela. Eta ondoren etorri zen arazo hura ere izugarria zen, baina banaukan ja oinarri bat. Beste arazo batzuetatik gainditu nintzen. Ez nintzen hain lur jota gelditu. Izan zen kolpea, baina ja berehala hasi nintzen irtenbide bila. Eta irtenbide horiek baikortasunez. Eta batez ere, txirrindularitzak emandako ezaugarri guztiei esker atera nintzen uste dut hain azkar ere. Ez nintzen lur jota gelditu, baizik eta baikortasunez ekin nion aurrera, eta zorionez komunikabideen ate hori zabaldu zen eta hortik nuen gero. Tokatu izan zaizu bizitzan beste situazio gogorren bat, edo bi horiek balio izan dizute? Batez ere horiek biak. Bizitza pribatuan beste gune latz batzuk eta izan dira, baina uste dut beti edozein arazori baikortasunez ekin izan. Eta balio izan dizutela kiroleko momentu horiek, gero bizitza personalean ere denetarako? Zalantzari, nik uste dut kirolak duen gauzarik onena hori dela. Elitera ailegatu edo ez ailegatu. Baina kirolak behartzen zaituen ezaugarri guztiak ondo jorratzen baldin badituzu, hori hor barruan gelditzen da. Eta hori baliebide izugarria da. Izugarrizko altxorra da balori horiek eukitzea. Disiplina eukitzea, seriotasun eukitzea, kemena, adorea, norberak bere buruarengan konfiantza izatea, horiek ordaindu ezin diren baloreak dira, bizitzak edozein oztopo aurkezten dizugularik ere. Iruditzen zu, Xabi, balore horiek gaur egungo gizartean apur bat galtzen ari dira? Hala esango nuke. Neronen esperientziaz ere hori ikusten dut, ez naiz horretan aditua, baina gustoko dut psikologiarekin eta eguneroko bizitzarekin arazo daudenean eta ze irtenbide eta ze tresna dauden irakurtzea eta bar. Eta bai soziologoek, bai psikologoek eta bar, aipatzen dute uste dut galera izugarria dagoela balore horietan. Gizarte uste dut xamurragoa egiten ari garela, eta xamurtasun horrek gero arazoak sortzen direnean irtenbidea topatzeko ere arazoak eskaintzen ditu. Da, uste dut, garai zailak bizi izandako jendeak badituela gaur egungo gizarte goxo honek, gure gizarte goxo honek behintzat, falta dituen heldulekuak. Eta uste dut txirrindularitza hain gogorra izanik eta bizitzan gaztetan esperientzia gogorra bizi izanak laguntzen dizula bizitzarako ezinbesteko diren balore horiek eskuratzen. Eta horrelakorik bizi ez baldin baduzu, askoz ere zailagoa da horiek zuregan eukitzea. Aipatu duzu, eta deno dakigu txirrindularitza oso kirol gogorra dela, agian dagoen gogorrena. Esango zenuke gogorragoa dela txirrindularitza
fisikoki ala mentalki? Nik uste dut egoerarik gogorrenak denak psikologikoa direla. Orain arte objektiboki fisikoki neurtu izan da, askoz ere errazagoa da alor fisikoak neurtzea, norberak duen konsumo horretzeko gaitasuna, umbralak, arlo fisikoa askoz ere gehiago ikertua dago. Uste dut arlo psikologikoa askoz ere misteriotsuaga dela, horren eragin zuzena objektibatzea behintzat ez da erraza, deno dakigu baikortasunez jokatzea edo ezkortasunez jokatzea, beldurra izatea edo ez, horrek gainera gero gorputzaren sistema hormonalean ere izugarrizko eragina daukala, ez da gauza bera, gauza positiboa pentsatzea edo ezkorrak pentsatzea, horrek sinistez palin badu gure gorputzean eragina handia duka, eta uste dut horregatik denen jatorria eta benetako muina gure garunean dagoela. Garunak ahalbidetzen digu sufrimentu bat ere neurri bateraino edo besteraino eramatea. Sufrimentuaren sensazioa ez da berdina izaten zuera bat konfiantzaz beteri zaudenean edo bat ere konfiantzarik ez daukazunean. Eta esan duzu bai, eske ezin nuen gehiago sufritu. Eta konturatzen zara, sufrimentu hori beste modu psikologiko batean egon zarenean askoz ere urrunago eraman duzula. Beraz uste dut, personak askoz ere bide gehiago daukala lantzeko alor psikologikoan, fisikoan baino. Eta horregatik uste dut, denaren oinarria eta muina alor psikologikoan dagoela. Sufrimendua eta konfidantza aipatu dituzu. Nik nirekin dabiltzan txirrindularik asko komentatzen dizkiaten bi gauza. Erorikoengatik asko beldur hartzen dute azkar jeistera, bai? Frenua zapatzen dute. Beste askok, zuk esan duzuna, sufrimendu esaten dute, nik lehen min hartzen nuen, hasten nintzen sufritzen ere buruak oraindik gehiago eskatzen zidan, eta muskulu hori orduan eta gehiago, min gehiago orduan eta gustorago, eta gaur egun buruak plast egiten dit, eta uzten dut, eta gero gaizki sentitzen naiz ez duelako eguneko eman. Zenbaten esango zenuke dela hain garrantzitsua momentu horiek ondo gestionatzen ikastea, gero emaitza onak lortzeko? Ezinbestekoa da, ezin dio zenbaki da jarri. Nik uste dut lehen esan bezala, alor fisikoari askoz ere errazagoa da zenbakiak jartzea, psikologikoari askoz ere zailagoa da, baina ezinbestekoa da. Ezinbestekoa da, eta hori neronek, eta oso gaztetan gainera, eta kontu hauek jakin gabere neronek esperimentatu dudan zerbait da. Hau da, nik ia jakin gabean, baina lasterketa bat irabatzeko gogoan baneukan junior mailan, pentsa. Eta nahi gabean halako bisualizazio lan bat egin nuen. Aste hartan, egunero ikusten aritu nintzen, lasterketa hura nola korritu behar nuen. Baina psikologiaz zutik jakin gabe, 17 urte nauzkan. Inkonsienteki. Lasterketa hura irabazi egin nahi nuen. Eta aste osoa pasa nuen hori ikusten. Eta gero kontua da, aldez aurretik ikusitako hura, gauzatzeko gai izan nintzela. Egia da, eta norbait esango du, bueno, eta zergatik ez hori egin beste lasterketa batzuetan, ba egia da hori ere. Baina aste hartan egizai zerbait magikoa bezala gertatu zen, baina aurre ikusi nuen, nun eraso egin behar nuen, zer gertatuko zen da bat, eta dena hala gertatu zen. Eraso jo nuen, bakar bakarrik alde egin nuen, eta sekulako garaipen hartu nuen. Eta konturatu nintzen, orduan buruak zen nolako gaitasuna daukan. Eta gero egia da, beste batek ere gauza bera egiten baldin badu, eta fisikoki zu baino baldin bada, ba ez zaizu amets hori gauzatuko. Baina gutxienez ez da kontua irabaztea, zeure honena ematea. Eta norberak bere honena eman alizateko, buruak ezinbestean izugarrizko lan egin behar du. Zenbateko ez dakit, baina izugarrizkoa daukala ez egin inolako zalantzari. Bai, zeren azkenean irabazteren bidez zer nahi dugu, satisfazioa gustora sentitu ez, eta guk eguneko una ematen badugu, gure bertxorik ateratzen badugu, ja badugu satisfaziori, zer gehiago eskatuko dugu. Bai. Aipatu duzu ez askotan, gizartean eta ikusten dena bai, gizarte gero eta seguruago edo komodo batean, buruz ere gero eta aulago garela, eta horrek ekartzen dituen arazoak, ez? Horregatik igual gaur egun gizarte aurreratuetan jende askoz ere suizidio kasu askoz ere handiagoak dira, azpigaratuetan baino, bai? Zuk ikusita eta albistegiak eta ematen dituzunen eta ikusita, badakigu albiste bat modu batera kontatu edo beste modu batera kontatu, jendeak modu ezberdinean hartzen duela albiste hori. Zenbatean da zuren erresponsabilitatea, zenbatean nola kudeatzen duzu, nola ematen duzu guzti hori? Garrantzia handia du, mezulariak, mezuak adinak, hasik, ez? Bai, nik uste dut hor, eta batez ere azken urte hauetan
mundu ez dakit nora ezean edo daraman bidea nire gustorako bintzat ez da oso atsegina. Eta horregia da, komunikabideok erantzungizun handi xamarra daukagula. Hau da, geu ere populismoan eror gintezke, eta audientzia lortze aldera, gertaera bati kolore bat edo beste eman dakiokegu. Uste dut horretan oso profesionalak izan behar dugula. Albiste baten atzean ere, horrek sentimentu batzuk eragin ditzake, eta uste dut profesionaltasun horren barruan ahalik eta objektiboenak izan behar dugula. Horregatik iruditzen zait, bai hitzak eta bai geure keinuak eta bar, ahalik eta neutraltasunik handienarekin eman behar ditugula, eta gero norberak hartuko ditu dira batera edo bestera. Baina ez dut uste guk albiste gogor bati, halako dramatismo gehiago erantzi eta are okerragoa bintzat bihurtu behar dugunik. Uste dut gizarteak eta munduak nahikoa zoritxarreko baduela, guk are eta gehiago erantzteko. Baina egia da, errealitatea dituen aurpegi guztiak erakustearen erantzunkizun ere badugula, ona zein txarra, eta hori ahalik eta modurik orekatuenean egiteko ardura uste dut gurea dela. Izan dugula, albiste bera, ez da berdin kontatzen igual hemen Euskal Herrian edo Madriden edo beste leku batean. Eta uste duzu gizartea badagoela nahikoa kontzientziatua, horren kontzientzia izateko, jakiteko nondi datorren mezua, horren denan kontzientzia badu gizarteak? Gaur egun uste dut gizartea duen arazo handietako bat hain justu ere horixe dela. Informazioaren iturria zein den ez dakigula. Ez dakigu ur garden etorriko den, edo ur zikin etorriko den. Eta hori arazo oso larria da, gaur egun batez ere sare sozialekin. Eta lehen aipatu dugu gizartea ahulagoa ote den. Orain dela gutxi mundu mailan uspe izugarria duen psikologo bati entzun nion, gizartea berez ez dela orain psikologikoki ahulagoa baizik eta arazo gehiago bezala duzkala. Eta arazo horietako bat, nagusitako bat sare sozialak dira. Aldi berean, sare sozialek ere lehen ez zegoen presio bat eragiten digu arlo guztietan. Geure itxuran, geure ogibidean, geure egin beharretan, geure harremanetan, eta lehen esan bezala, nerabe batek ez dauka behar bezalako heldutasunik zer den errealitatea eta zer ez den ondo bereizteko. Eta nerabeak izanik hain justu ere, sare sozial horien erabiltzailerik handienak hor sortzen dira beraien frustrazio eta arazo asko. Eta uste dut, gaur egun gizarteak egin behar duen ariketa nagusietako bat ere hori dela. Informazio iturriak ondo zaindu behar dira, eta baldin bada gainera bat edo bi ikusi eta norberak bere iritzi propioa garatu. Zeren bestela ikusten ari gara, bai politikan, bai ekonomian, bai gerretan, arlo guztietan, eta mailarik gorenean gainera. Norberak bere intereserako inolako eskrupulorik edo galbaeri pasagabe edozein gauza esan dezaketela. Eta gezurra egia bihurtzeko izugarrizko joera dago boterea lortze aldera. Eta hori oso arriskutsua da. Uste dut, gizarteak ez duela inoiz arazo hori orain bezain serio eta handi inoiz izan. Eta hori erronka handia da gizartea bezala. Uste dut zuk esan zuen bezala leheno baloreak, ez, gaurko gizartean galtzen ari direnak, eta zenbateko garrantzia dagoen ezakit edukazio aldetik, hezkuntza aldetik edo guraso aldetik baita ere jakite esan zuena sare sozialak, bai, sare sozialak dira herramienta oso erabilgarria, informazio oso ona dagoelako, baina beste esan dut bezala txarra ere bai. Orduan arazoa dago kontzientzimen edo usuarioak erabili behar duenak jakitea, ez? Zer den honaz nondi dator, ur gardena ur zikinetik dator, eta nondi datorren. Zergatikan notizien gehiengoa negatibo dira, txarra dira? Segurazki arreta gehiago deitzen dutelako edo. Hau da, behar bada albiste ona ohikotzat jotzen dugu, denak ona beharko lukela pentsautako edo, orduan zer da deigarria, zer da ezoikoa, behar bada albiste txarra. Eta kaso horregatik gehiago azpimarratzen da hori, ez? Ez dakit beste joera bat hartu beharko genuken, baina bizitza, gizartea, ez da dena arrosaz koloreko ere. Arrosara legatzeko arantza gaude, eta behar bada arantza gehiagin nabarmentzen dira, baina aldi berean, arantza horiek erakuste ezpaldin badirara, errealitatearen argazki ere ez da osoa. Eta behar bada, oreka lortu beharko nuke albiste positibo gehiagorekin, baina nik uste dut, ez dakit, enpresa bat normal xamar dabilenean hori dela ohikoa. Orduan hori ezin da azpimarratu.
behar bada enpresa batek izugarrizko irabaziak izaten dituenean, hori ere esaten da, ezoikoa delako. Eta enpresa bat isteko zorian dagoenean hori ere esaten da. Behar bada lehen ere aipatu dut, eta nik neronek bizikletan ibiltzen nintzen garaian bizitakoa azpimarratuko dut. Sasi edo pentsamentu ezkorra, askoz ere ugariago edo errazago indartzen da. Eta behar bada komunikabideetan ere akaso hori gertatzen zaiko. Albiste txarra errazago ikusten dugula edo errazago zabaltzen dugula albiste positiboa baino. Hau, Xabi, nire partetik izan, Xabi, plazera handi bat izan dela, zu ezagutzea. Nire. Benetan izketaldi hau uste dut nire mintzat aberastasuna handia mandidazu, eta espero dut hor begira duen guztiak ere aberastu izana. Eta ez dakit baduzun zerbait gehiago gaineratu nahiko zenukena, nahiko zenukena. Ez, batez ere azpimarratu, orain sare sozial batean ari garen ez, eta euskarari buruz eta ez dugu hitz egin, baina uste dut, personalki alako, konplexo batzuengatik edo denbora faltagatik ere ez naiz sare sozialetan eta gehiegi biltzen, baina uste dut benetan txalogarria dela, horrelako elkarrezketak zu bezalako personek eta sare sozialetan euskarari presentzia emanaz egiten duzuen lana, eta hori goraipatuko nuke. Uste dut zeu ere hasi duzun bideo honetan animatu, eta beste jende asko ere animatuko nuke, euskaraz, sare sozialetan, benetako informazio edo benetako esperientziak partekatzea uste dut bai euskararentzat eta bai oroar bestelako mezuak zabaltzeko ere oso interesgarria dela, eta horretik bazuri zorionak eta eskerrik asko lan guztia egiteagatik. Eskerrik asko, Xabi, eta begira duen guzti behitere esan nahi dut, aprotxatu ingo esateko, ontaz ikasten ari dena, sare sozialen inguruan, badagoela iruditzen dela merkatu handi bat, zeratik nik nire bideoak eta editatzen dizkitenak, ez egizu zenbako kosta dizaiten euskaldun bat bilatzea, subtituluak euskaraz jartzeko, eta zaten nire nun komunikatu euskaraz, baina, karo, demora asko ematen zidan nik grabatu nizu, eta nik uste badagoela hor, esan duzun bezala, merkatu handi bat edo lan iturri bat, eta gainera euskara bultzatuz, beraz, bultzatuko ditugu, hor daudenak ere, ikustera. Eskatuko dizut, filmatxo bat egitea hemen, Xabi, ongi dutzen bat zaizu, hemen txe gordetzeko. Hori da. Hau, bezo. Bai, perfecto. Oso dotoreka ditu, baina. Bai, hor txeneko, eharkizogok. Hortxe gatu. Bai, Xabi, mila esker, tortzagatik, eta edo zer gozotarako bakizu, hemen txe gaudela. Segi. Eta zuei, eskerrik asko horregotegatik, eta beti zetuguna, segi pelotan.